Kaixo Axalian tailerretik. Gaurko eskulana izango da alambrea eta esmaltearekin egindako petalo batzuk. Horrelako petaloak izango dira eta erakutsiko dizuegu nola esmaltea jarri alambrean. Behar dugun materiala izango da alambrea, esmaltea, kasu honetan gris kolorea, baina edozein kolore balio du, diadema bat, gureizeak eta eusteko zerbait, kortxoa edo nik dugu tailerrean kortxozko buru hau eta horrelako zerbait. Bueno, misiko gauza izango da alambrea moztuko dugu. Nik hemen ditut moztuta 25 zentimetroko alambre puskak, baina tamaina desberdinakoak izan daitezke, ez dire izan behar 25 edo. Eta alambrea hartuta, erditik hartzen dugu eta petalo forma bat ematen zaio. Gurutzatu alambrea goitik edo betik eta bueltak eman. Bueltak ematen duzunean, sortzen da petalo bat. Badaukagu bat. Eta jarraitzen dugu eukitzen bi alambreak horrela. Beste alambre puska hartzen da eta egiten zaio gauza bera. Buelta eman, goitik edo betik eta bueltak eman. Eta horrela, joaten gera sortzen beste petalo bat. Geroz eta petalo handiagoak, zailagoa izango da gero esmaltea jartzea gainean. Orduan, ahalegindu beharko gera hasieran behintzat, petalo horiek txikiagoak egiten martxa hartu arte. Gelditzen dira berriz beste bi alambre puskak eta jarraitzen dugu egiten. Adibidez, hemen. Forma ez du inporta. Gero egiten duzu, zuk ematen diozu alambrea izan da, ematen diozu zuk gero nahi duzun forma. Eta jarraitzen dugu egiten petaloak alambrea iaia bukatu arte. Hemen egin dugu bat, eta hemen egingo dut beste bat. Eta hemen eukiko ditugu bi bat beharrean. Hau horrela eukita, berriz hasten zera, bueltak ematen alambreari. Horrela ja sortu dugu petalozko ramillete bat bezalakoa eta hau izango litzateke bat. Orain honekin betetzen dugu, esmaltez betetzen dugu. Hasieran zaila izaten da esmalteari tamaina hartzea, baina joaten zaren heinean erresago egiten da. Orduan, goitik esmaltea jarri eta betetzen da petaloa, egin duzun petalo hori. Eta bera, hau ere bai, batzutan gertatzen da, orduan, hartu behar duzu gehiago, eta pasa eta bete. Beti egin behar da horizontalean, ez erortzeko txantxa alde batera edo bestera. Hau da txikia, erresago egiten da, eta hau ere bai, erresago egiten da. Orain itxoin behar da pixka bat, lehortu arte pixka bat, eta ez erortzeko. Orduan horizontalean egoten zera segundo batzuk itxoiten, eta ja gutxi gora bera lehortua dagoenean, jartzen da kortxoan, pintxatu, eta mantentzen da lehortzen. Esmalte hauek gaur egun oso erraz
lehortzen dira, orduan erraz lan egin daiteke gero beraiekin. Hemen bat ditugu bi, beste bat egingo dut, hemen ja hasi naiz egiten bat, eta jarraituko dut egiten, leheno bezala. Hartu alambrea, buelta txiki bat eman, eta horrela duzutela, hasi bueltak ematen. Bukatzen duzunean, beste aldera pasa, kasu honetan nahi baduzu, berdinarekin. Eta gauza bere egiten da. Jarri horrela, eta hasi bueltak ematen. Hau horrela duzuta, jarraitu, txukuntzeko pixka bat, eta izkutatu pixka bat hori. Badugu ja beste petalo xorta bat, eta hasten gara ematen esmaltea, gauza bera. Haundiak dira, batzutan hau gertatzen da, gehiago hartu beharko dut. Bete dut, eta jarraitzen dut betetzen. Gaurkoan diadema beltz honetan jartzea erabaki dugu, baina alda jarri edo peineta batean, edo hau ari nintzela egiten tailerrerako, alambre batean buruan jartzeko. Leku askotan jarri daitezke, horrela. Orduan, lehortua dugula, eta gutxi gora bera diademaren tamaina honetan jartzen dugu, eta hasten gera gauza bere egiten. Alambrearekin bueltak eman diademaren inguruan. Geroz eta hurbilago jartzen badugu alambrea, geroz eta txukunago gelditzen da, eta gutxiago ikusten da alambrea. Ordua bat, eta jartzen dugu nahi dugun tamainan eta tokian. Jolasten hasten gera nun jarri. Diademaren ze tokian jarri. Adibidez hau jartzen dugu hemen. Eta honek ona daukana gero aldugula mugitu nahi dugun tokira ere bai. Orduan hor jarri eta bueltak ematen. Hasten gera. Mantentzen da diademan eta ez da mugitzen. Horrela.
jarriko dut, hor, adibidez. Naiz bueltak ematen, eta hortxe doa bestea. Horrela dugula, aldugu bukatutzat eman diadema. Diadema desberdina da, esmaltea eta alambrearekin egina, eta gauza polita. Alda bete gehiago beraino, edo gutxiago, ez bazaizue horren beste gustatzen. Eta hau izan da gaurko tailerra. Buru batean probatuko dugu ea nola gelditzen den. No sé. Hortxe, saiatu. Bai. Horrela geldituko zen, buru batean. Gehiago nahi badugu, aldugu bete, oneraino. Zerbait polita eta desberdina egin dezakezute.